gaurko ekitaldia iruditu jaku oso originala, ze egonda personaje bat deitzen zala Dami. Oso ona, azkenean guri behar mozkozue aukera berba zuekin eiteko, da ez da egone tipo bat hor bere gioia bakarrik irakurtzen, eta oso ona gisa esan. Eta izen da oso interesgarria, esan dauen informazioaren gaitik, eta esplikatu zein gauzen gaitik, eta torri dizen pertsonen gaitik. Eta niri gehien inpaktau doztana izan da suitzailea kontatu dauzen historizuek. Da berehala ikusi gendun, kamioi baten azpizen kotxe bat egoela. Orduan gure eginkizune izen zen, lehenengo kamioi altzeo apurbet, kotxia atara atzerantza, da berehala ikusi gendun, aita txofer da txekaldien umebi. Baina imagina osaitie, aitaren burue atzeko umien hanketan eguen. Osea, bi hilde eguesan da bestie justo-justoetara gendu. Bajun bigaela buruaz, ez dugu zela enbiar lokuraik, da azkenean pentsau biogule kotxea hartxo gunien edo motorre oso zer, pentsau biogule da hori. Bai, ze ni azkenean juergan eta ibiltenaz, da laguneke nauzi zeuekuaz, da kotxe da ekie, da hau ikusite, boltat emangotze buruei da horrengoako bakit.